생각하면 에버노가 하기 싫으면 라디오 가면 우리 가봐와 라바색 публикуем 내려갔구나 публикуем 레이아케자비언 받아계시면 레이아케자바다군데 그다음엔 랑키니안 살색어 알리긴 두 알고서 해달라 публику 오네나렌 레이아케다 레이아 에다 소의 모멘투스 어서 거기 가서 해 랑키니안 Y a m e t i c a voy a hacer defender. Suek, con guitarra de noy, ¿eh? Le ya aquí de agua, ¿no? ¡Pasa, Rora! ¡Maya, le meto ir a ti, eh! ¡Quieta, tierra! ¡Inzameta, Isea! Hemen laguntzaileak guretzat publiometroan maialen eta iratzi, eh? Claro, honek hasieratik dauz. Programa gurekin. Plubi edo publi. Hau, hau, publi, publiometroan. ¡Maitxa, Rora! Gauza asko ikasi dituzte, ia telebistan veteranoak, miluzen veteranoak. Bestak beste, adi, 18 garren eguna euretza. 18 garren eguna. Esko dira. 2,650 euro eta ia telebistako trukotxuek, trekimailuek ikasten. Bai ez da, batzuk bai. Bueno, sokatiran aurrera egiteko trekimailuaren berri horreinik ez dute. Hori inorreztu. Ez, hemen gertatzen dien gauzetxuena, bai, gero balakizue... Miluzen gertatzen dena? Miluzen gertatzen. Zalantzari gabe. Hori da. Bueno, zakua ez. Hori etxera eramaten da, baina... Gure ez. 2,650 euro. Ez, ondo, ondo. Ia gaur, itxuraz. Egiten dio zuen zerpe bai, lehiaketari hau pareskar. Esperantzaren kolorea omen da. Berdea, ez da? Egita lier, esperantzaz beterik iritsi gara, zer mautiko te? Euski baietz, oso ondo. Bigarren saioa, lehenbizikoan finalera ere iritsi ginen. Pozik ez da, Lider? Bai, bai, oso gustora. 300 euro, irabazi ditugu? Bai, hola, konbat, ezak ditugu. Eta hauek ere badituzte proiektua buruan, nahi, jaski? Zakua irabaziko balute eta bira itzuli moduko bat. Bueno, Euskal Herriko... Jatexe honetan, eta. Baina, hori da bigarren aukera. Hori? Da bigarren aukera. Ah, hori bigarren aukera? Bai. Ados, lehenbizikoa? Kubara, jutia. Oh! Ondo? Ondo? Kuba edo jatetxeak, edo biak. Ondo leo, oke? Okeran biak, ez? Kubara joan, eta maia lehenbiziko helburua kubara joan. Bai, hori da. Ados. Gero esango dute... Gaztek... Zer? Ez dutela... Ez dutela... Prepara zinorik. Nola, ikusi, ondo prestatu da. Lier berezik prestatu da orain, korrik aritzeko ere, hasi gomentzara orain... Mendi lasterketen mundu arriskutxo horretan, esan nahi dute... Ez da guzti segia. Poliki, eh, Lier? Ez da guzti segia, hori. Ez da guzti segia? Ez, oza, lehen ibiltzen nintzen bizikletan, da lagane banean baseo segitzeko inditzut karrera batzuk, baina txakarrerak indot. Horrenik ez ara galdu. Mendi lasterketen mundu ilun horretan. Ez. Poliki. Oin ez ere joate madakizu, ez da? Bai. Zer hor, azera guetarik ez dago, eh? Zendea behin korrik atzita gero. Agur! Eta denak atzean utzita, ekizuk kudoa eta ondo horrenik ere... Ondo, bai. Zer da kudoa? Judua gehiago hau jabiak itxen eta luksazinuak eta... Ados? Eta kudoa... Itzez, gehiago, zu! Ostia limpia, ez. Egurra? Bai. Ados? Jaso eta eman. Igual jaso gehiago egon baino, baina... Eta jaso nada hori. Kontu zekirekin, alegia. Bai, alere, eroso zauzia, ongietorri, gure programa. Bai, hori da, zera, zera. Opa, zuek! Jorge, amigote. Aintzera eta izai, etorri, barri izan moduz neskak. Ongi. Bueno, ikusten gabilt, ja lagunak egiten, ja txapatxuek banatu dituzue. Beste lehiak idien hartien. Noski bai, eh. Aintzera apurtxuet ikusten dugu, bai, errigorako proiektua, bueno, laguntzen aizea bizok. Aintzera eta zer da errigora, ez dakien naren txat, baten batek ez badaki. Bueno, bada ekimen herritar bat, Nafarroa Hegoaldeko produktuz osatutako saskiak banatzen ditugu, bertako euskal gintzari bultzada bat emateko, eta Euskal Herri osoko elkartasuna batzeko, eta justu orai kanpainan gaude, eta orduan hori, jende animatzea. Oso lanean, bertako ikastolei lagundu, herritarren eta batez ere, baserritarren produktuekin otzarak eta eginda, eta kanpaina betien aizea? Bai, hori da, azaroren 14 arte, badago aukera eskatzeko kutxa, eta gero ba, kutxa bakoitzaren 125a euskal gintzara bideratuko da. Euskal gintza, zoragarri, olioak eta. Ona, zeuen 125 edo gehiago, errigorara? Hori da, zuen zakua irabaziko bazen dute? Hori, bueno, zakuaren arabera. Zuek irabaztea, ja bada errigorak irabaztea. Hori da, hori da. Aintzane bestela, zer egiten zabiltz, errigoran laguntzen, baina ikasketak eta lan eta? Ez, ni berez politika zientziak ikasia naiz, eta anta hemen ibili ostean, errigoran behartzen nire laguntza momentu honetan, eta hor nabil orai lanean. Lekaroztarra, zu? Bai. Aiza, zu nondik?
ni Tafallarra, eta, bueno, ba, gauza bera irakaslea, baina momentu honetan, ba, errigoran eta agerraldian, agerraldia da errigoratik sortzen den proiektu bat, euskara sustatzeko. Buru belarri hor. Eta hortan. Uh-huh. Oso ondo, ba, ongi etorri, bilusek batik, zabalik, zuentzat. Bilesker. Erne, ba, hor, otzarak eta ipatu dira, guk otzara baino zakua banatzen dugu. Eta hu ere, herria bezala esek gora-gora ari da pizkanaka. Gaur, Miluzen, jokoan, 2.200.000 eta 50.000 euro! Eta ipatu ditugu lehen, aipatu ditagun orain ere, Laudia Igazalako gure laguna, publiko fina, hau gauza. Enga, ona, bai erixe. Oso ondo, Aintzen eta Aizea. Zuena, bikote iritsi berria, zuek izango duzue ogorea, plazerra, privilegioa nahi duzuena. Lehenbiziko proba aukeratzeko, ikusi makusi, triguaren berbak, potokumeak. Zer aukeratuko dugu? Potokumeak. Potokumeak, bertxotan zuek, oso ondo? Maialen eta Irati zertan jarri? Ikusi makusi. Ikusi makusin, bikain, eta ekitali errentzat beraz, triguaren berbak, zoro garri. Aspaldi, begiak eta zorrotzeko, Maialen eta Irati. Jo, ez que danak esateu ikusi makusi, hasiera. Ja, ez zenuten espero hau, ez da? Ba, erne, taula honetan, jokoan izango ditugun elementuak, hau etxe baitira, lauki berdea, borobil urdina, triangelu morea, borobil horia, lauki gorria, triangelu zuria, borobil beltza, eta lauki morea. Argi eza? Bai. Ba, denbora. Borobil urdina, Maialen? Bi. Iruki morea? Iru. Lauki berdea? Lau. Borobil beltza Irati? Zazpi. Lauki gorria. Bost. Bikain, lauki morea. Lau. Borobil horia Maialen. Lau. Iruki zuria. Sei. Borobil urdina. Bat. Iruki morea, Irati. Iru. Lauki berdea. Sei. Borobil beltza. Zazpi. Lauki gorria. Zortzi. Lauki morea, Irati. Zortzi. Borobil horia. Bat. Iruki zuria, Maialen. Bost. Borobil urdina, Irati. Iru. Iruki morea, Maialen. Bi, in. Nahtu gara. Seguido, nahtu gara batu dugu. Bai, bai. Eta, gero nahtu. Bai. Ba, puntu barik. Zero. Borobil beltza marka galioan, kasu honetan. Zetrezta. Oh! Bai, hain, bueno, basa, etxalo beroa, nikote honi, no se. Oh! Ze dramatismoa, ze dramatismoa. Geometria eta poesia nazten, hori da. Bai, bai. Segurago maila, minuten. Ekitalier, triboaren berbak, berbatxu batzuk, ondo ez da? Bai. Ondo? Ba, basarie, gero honek guztokuntu beti ez bai. Basarie holan berbak eta entzun, barrizek eta guztatu eta... Bai, bai, guztatzen, jau. Bai, bai, bai. A ber, nungo berrak entzaten. Bai, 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 bai. Bai, bai. Zetako ya ez da esan. Zuen berbak hauek, taula badator. Eta, eki denpora. Burutik jota egon. Gambara alokatu aduki. Matraka ematen ibili. Danborra da jotzen ibili. Ilea zapal-zapal eduki. Fardela pasatu. Burutik jotegon lier. Gambara lokatu eduki. Matraka ematen ibili. Danborra da jotzen ibili. Ilea zapal-zapal eduki. Behiak orrastu egon. Elkarri musuka ibili. Hortza garbitzen ibili. Norbaiti arazoak eman. Fardela pasatu. Despistatua galduta ibili. Begiak talo egon. Burutik jota egon. Gambara lokatu eduki. Matraka ematen ibili. Danborra da jotzen ibili. Ilea zapal-zapal eduki. Behiak orrastuta egon. Elkarri musika ibili. Hortza garbitzen ibili. Norbaiti arazoak eman. Fardela pasatu. Despistatua galduta ibili. Munduaren ipurdian ibili. Harrituta egon. Larrituta. Begiak talo egon. Oso, no, denbora azkapo azken hori, ezen zuzena baina, seirekin, 60 puntu bikote, zora gari. Eta kantuan, bertxotan jarriko ditugu, Aintzan eta Aizea, bertxo zaleak antza. Bueno, iskera. Laukeratu duzuetan, noski. Erne, bi pertsona mota baitaude, txirritatxoren arabera. Mundua horrela zailkatu du, zailkapen horren berri izango dugu bertxonetan. Erabili beharreko hitzakoinak, hau etxek. Ea ba. Niri parranda zuri... Mintzane?
Oea. Daude bi pertsona. Mota. Tipularekin edota. Gabe. Gutxienez gatza. Bota. Batzuk futbola edo. Arrauna. Aukera nobe. Pilota. Auto bat edo furgoneta. Bat. Euskalduna asko. Jota. Oh, sekulakoa. Tonua izan ez, baku xamar hartu dut agazo. Balgatu, balgatu. Ze itxura na dauka honek. Ia, ikustu zegoen, zer hartatu den. Hau, Neska oso basotuta, oso ondo. Zona garri, Maialen, irati. Guztora garri, guain guztu. Bueno, baina inintzio gile trebiak. Badu goien beharra, eh? Baita puntu batzuena ere, hartu lekua beraz mesedez. Ekita lider, bestaldean. Lehenbiziko erronda, opa neskak, puntu batzu behar dituguta. Demora! Bai? Korrika. Eskailerak igo. Puntietan... Kusi, kusi. Isilik ibili egan... Ez? Zer da hori? Saltoka... Bola gainean... Munduan ibili... Bola ez. Mundua. Ez. Baloia. Bicicle... Borobili. Bicicletan ibili... Ez. Monosiklo. Hori bai! Euria... Txingorra. Elurra. Bai? Bai, osando. Eta... Mandua. Zezena, Beia eta Errekortaria. Idia, Beia, Txala. Bestetik hasi igual. Zezena, Toreroa. Ah, Toreroa zezenko. Heidi. Heidi eta Untza. Jode! Haupa! Nola pasagara Toreroa eta Zezena esotetik Heidi eta Untza zezena esotera? Nala izan da horpegia. Bai, farkatu. Miluzek... Egin behar du, kolaborazio bat, arte dramatiko eskolarekin. Nola da, eta Maialen? Eta Maialen jalaugarren maian dau. Jolara, jolara. Segura ba. Bikain, azna zene ondo, eh? Venga, elkarren bikain irroia puntu. Gutxien, eh? Beste hain beste. Bai, bikote? Bai. Ja isili da, ja paperen azkutu. Aintzen eta bestaldean. Zuek ere beldurri gabe, eh? Bota proposamena. Denbora. Bai? Espa. Etxanda, espa, jacuzzi. Jacuzzi, oso no. Bola bat jaten ari da, arroza. Krispetak. Espagetiak. Ez. Albondigak. Ez. Albondigak jaten. Kroketak. Bai, hori bai. Ea, zer da hau? Bai, bai, bizkor? Vale, a ver. Boxeoa, boxeoa, kao. Kao egitea. Lurrean jota... Nik uste dut. Gino! Boxeoa, eba kao, eba... Gintzen ari gadu, eta... Atu leku ere! Atu leku ere! Bai! Zora barri! Ederto, lurrean gotatzen bikaime bai lierre, eh? Eta argi geratu da rol banak eta ere, kudon horrek egiten duen. Nik lierra ugeran kroketak egiten azita... Bero egia hodeneko, baina... Danako zondo irunuitza! Gero jarraitzen du egik imintzio gaur emik ere izena ondo gartzen. Bai, zuzena da? Hor bai? Bai, oso dor. Epa, segurako! Amar puntu behia bai, gote. Entzana, izia, zoiz ere moduz? Bueno, saiatuko gara bintzat. Gogotxo bintzat, bai. Baina, guztia botatzen. Ea ba, hori gara du, hartu lekua, Maialen eta Irati bestaldean. Hirugarren erronda. Bai, bikote? Ea ba, demora. Lo, momila. Oso ondo. Bai, bai. Txikia, animali bai. Ez bakarra, eh? Bakarrik. Bale, armi arma bat. Amarren eta dauzke, egun zangoa. Oso ondo. Eta hau bai, bien artean. Dantza, bals, tango, bi tango dantzari, dantza egiten. Ekintza da? Tangoa dantza egiten. Oso ondo! Egiten. Oso ondo! Ondo? Hola! Ja, Maialen sartu da Jaibiren paperean, eta ja dantzatu behar zuen berape. Segulakoa, eh. Tango ez estilo, haintzen aizea. Zerto! Bikain. Danak, danak, irunak egin kontu!
maila. Gaur. Beiko zi dugu elkarlanien oso ondo moldatzen diela. Gure lehiakideak ia bakoitzak bereari nola usten dion. Maialen irati eroglifiko batzuk. Ataioka. Eta lehenengoa hause, denpora. Ez tutu, ez azu. Tor. Tor lojua. Tor lojua. Bale. Eskandinaviarra da, ez da. Bai. Bai. Esango nuke, bai, bere mailua eta... Bere mailua eta... Bai. Bueno, bat tor, jainko bat ikusten dugu, erlojua, ez? Lojua bai, tor lojua, osando. Tora garri. Torre do txirritatxo, Maialen, aukera? Ah, txirritatxo. Torren fana naiz, eh? Baina, ja, txirritatxo da buen lekuen, osando. Torren mailua duen moduan, txirritatxoak zer duen? Luma. Luma, os. Bigarren erolizikoa, denpora. Josteko makina kontuz... Bili Eilis. Osa ondo. Bili Eilis, abezuen egizten dugu izena Bili, eta erabela, era Bili. Bikain. Osa ondo? Zora, pues, ni harina izorinik lumari bueltaka, baina bainontzean aitzakirik, ez, eh? Egon puntu, bigote, zora, harri. Bai, bai. Egitalier, bezerron beste beharko genuke, eroglifiko batzuk. Asmatu. Hori. Eta puntua gildu. Baiatu, baina. Lehenengo babikote, hause, denpora. Garai batean, ohikoak ziren? Nire lapurrak. Haupa! Guau! Bide, letra ikusta ditugu, lapurrak dira. Lapurro zan gurriak. Bergaran, bada talde bat, bide lapurrak izaneko, ez da? Bai, gainera gueltatzen dira, oin. Bai, ekaitz, zuera, bai, gurriak azte izaneko da. Zuen irakasle izan da, eh? Anaiaren pixukidea izan da. Bide lapurrak, gomendagarria proiektua, eh? Eskuminak denoi. Zarrak zari, eh? Bai, ez da, ari gara guere pizkanaka. Bigarren eroglifikoa den para. Aitonaren sagarrak ez dira? Eskuzu... No. Eskuzu... Atzerreak. Eia? Atzerreak, behatzerreak. Esku ez, atza ez. Behatz? Bueno, atzak bai. Behatzerreak, atzut... Atzberuak, berotzak... Mikatzak. Mikatzak ez. Atzak bai, garrak. Garra, atzak, garratzak. Garratxa marra, eroglifikoa bera ere. Bai, bai. Lehen biziko asartu da, 50 puntu. Animo, animo! Antzan eta izea, sagar garratzak edo gozuek? Gozuek. Momentua den ara beraz. Bueno, batzuk badie garratz saliek, eh? Bai, eroglifikuek holan garratzak edo gozo batzuk? Gozoak. Alba da bai, ez da? Alba da bai. Hortxe lehenengoa, denpara. Kamera aurrean jarri da... Kazetariak. Oso, ondo. Kazetariak. Azeria ikusten duzu ebanatu egin dugu erdia gora eterria behian. Kazetaria. Oso egia, aukera nahizea edo. Ez dit denbora dikeman. Oso ondo, bigarrena, denbora. Erreklamatu du... Ba... Bai? Pati... Teten? Pateten? Patilaten? Pateaten. Pa? Patentea. Oso ondo! Ostia! Emoriztasun usutxu bat humen izkeran pa eta te letrantea ikusten dugu. Patentea. Osando. Errigorarena zu dago zu ez da? Bai. Patentea diot. Espero dugu bizan. Ez inorrasi kompetentzia egin nahi, horrez dago eta biderik. Egun puntu bigote, osando. Uste dut gaur, adar jotzale onbat topatuko dugu. Bai, eh? Minduzeko eskuaren, deia garra, Jaun Andreok. Bai? Alba! Oh, no, no! Alba, vale! Ala rondo! Erantzuna, eh? Dira gombra zimiraza! Entzun, oso ondo! No, bene, gire unkituta, jo, egin dugu! Ia, ba! Maiaten, irati! Komodin beharrean! Ai! Boazen, male, miziko, zekitea!
Atxeka beha ez da beti, begi bizakoa. Uf, gaur zabiltz! Bai, jarrete, bizkagate. Nola du izena munduko tximino espezie txikienak? Nanoprimatius pili-mili, titi pigmeo edo petxintxiki biologoek jakin beharreko hau, ere? Beti igual, eh? Titi pigmeo esango da, baina. Oh, ze polita! Ze politxe! Ikusi duzea, labarik segula? Ez. Ikusi ez. Klasen eman deu. Bai, eh? Bai, giz. Antropologian igual. Bai, eh? Ze fama dute, eh? Tximo hauek? Majisimus. Bai, eh? Bai, gogoratzen zari, a ber, gukumetan eukitzen gendu nola batzuk engantzatzen ziren. Bai, bai. Alan, bitu? Olako zan? Zamaia hartagoa, titi pigmeo. Titi pigmeo, bokal bat, zuentzat. Bai. A. Oso no? Bola, nola du izena, Adi Mentxuk sortu digun bertsioaren kantuak, ea ba. Ona, eh? Kokarda eierba. Kokarda eierba. Zukere palin bazun. Gaztetasun eierba. Oso ondo Mentxu, eh? Ea ba. Nari da, eh? Bi egalak, eperrak, lili bat, bertze bateki lan. Eperrak. Baina oski. Erre? Txaloak ere, bueno, no. Eta bokala? Bokala? E. Ba, adimentxu sortu beharku, eh? Bai, bai, bai. Dinot, abatar batek egin. Bai, eta? Hau durangorako daukago. Erne? Aurkezpena zeuketan, euk. Erre, Mujika, Erne. Aurrera ingo dugu, jote? Bai. Bai. Nola zuen izena, Arantxa, Iturbe eta Jaime Otamendiren irratxaioak. Goiz goizean, goizetan Blai, behin goizean, goizean behin. Ba, uste mitiko hau. Behin goizean. Errebatea. Goiz goizean. Bai? Goiz goizean. Goiz goizean. Goizean behin. Oso ondo. Bai, bai. D eta C bokal. O. Aukera hortxe, askatzeko, ez. Ez. Aurrera ba, eta entzun. Ze urtetakoa da Britney Spearsen abesti hau. 2000 garen urtekoa, 2003koa, 2006koa, eta 2008koa. 2006. Toxic. Guri arrapazan. 6. Bai? 2006. 6. 2003. Iru. Berto. Hori bai. B batzuk, bokala? I. Eta hori ikusita? Atxeka ez da beti begi biztakoa. Askatu, saiatzen nengoa. Boazen bada. Bihotzean min handia. Eduki arren. Bai? Ostia. Igual da. Ea ba. Azken erronda. Azken aukera, eh? Nork gorpuzen du Maria filmeko Maria Callas. Sigourney Weaver, Meryl Streep, Angelina Jolie edo Julia Roberts. Nik ez daki. Sigourney Weaver. Errebotea? Meryl Streep. Bigarren errebotea. Julia Roberts. Eta askatu gabe! Pelikula barria, Angelina Jolie. Eta ubeldurak! Oie, behar genituen ubeldurarik ez. Eta komo inik ere ez, lastima! Ez, azken errondan ez dugu asmatu. Eki Lier, bigarren eskua, eutxi komo inari aldala. Honela dino? Bueltak adabilenak. Euskadi Irratiko, egungo ze saiotan entzun dezakegun Maider, segurola, arratxean, faktoria Lizardiren baratza zidorrean. Faktoria. Oso ondo. N letra, bokalak? A, eskatuko du. Norekin batera bestu zuen Frank Sinatrak, kantu hau. Nicole Kidman, Emma Thompson, Nancy Sinatra, Lady Gaga. Nancy Sinatra.
Alaba, oso ondo. Bikain. Gero, Nicole Kidmanena zer zan... Robbie Williamsekin. Bai, Moulin Rouge. Ah, ez alitzen pelikula. Soño Baldaro. Baina oso polita, bai, oso politxe, bai. Bokala, bikote? Ba, aurrera. Sousa, abizena du, baina nola du izan argazkiko herri kirolari honek. Xanta, Mercedes, Mariana, Larisa. Mariana. Erregotea. Xanta. Oso ondo. Bikain. Hortxe, te batzuk, beste bogal bat. I. I. Aintza naizea, askatzeko aukera. Egokitu zaizue. Bai edo ez? Ez dugu ikusten. Ez. Ekilier. Entzun. Gustora gara tabernan pozabarreak zean. Gozenik gauera gure bizitzak ez Norekin entzun dugu kantuan Asier Gozategi. Maider Zabalegi, Anetxe Goien, Ixiar Oreja, Maiei Oien Art. Maider Zabalegi. Etzen Maider. Anetxe Goien. Osondo? Te batzuk. O. O. Horik ez dago? Askatu, hain zen, haizea? Ez. Ekilier, azken erronda. Adi danok? Landarearen zein ataletatik ateratzen da kurkuma. Lorea, ostoa, zurtoina, sustraia. Ostoa. Errobotea. Sustraia. Bai. Oso ondo. Eta... Hortxe erre batzuk, bokala. Noski. Askatu beharko genuke, aintzane, aizea? Komodin eskuratzeko? Bai, aizu. Bai, ni. Bien ordan. Bokala gaurrena. Biribi. Biribilean ibiltzen denak gutxi deskubritzen du. Bai? Badu zentzua, Bertan, bueltaka. Bueltaka, biribilean, bai! Oh! Bai! Komo dina intzen aizea zondo? Zora garri. Ba, lortu dugu. Baina zizkero, beste bat ere, edo? Ea, datu. Ea, ba. Hiru garren eskua. Intzen eta aizea. Zenbat da? Edaria bakarrik kobratuko dizut, esan zuten errigorako saltzaileek. Zein animaliari egin diogu zuma. Ipurtargia, mantangorria, kakalardoa, gurgurioa. Kakalardoa. Gero zer egin horregaz? Zuma. Pero... Artu, zapaldu krask da, Krask ez, Hori ez. Biologoek zer diote, Ba, belarretan utzi. Hori da, belar... Nik itxen dute, Salbo batea jarri. Ze onura dituz, Estela? Kakalardo? Bai. Ba, deskomposatzaiek die, Gero landarek erabiltzeko, eta energia... Euskal bat, ziklo horretan. Katean, biziziklon ezinbestekoak. Ondo. Eta jateko, eta? Bueno, hola, pixka zerta ginen. Eizu, igual hasia nola jaten duzten. Oi, pixko pixka bat egin. Bokala, intzara izea? Ah, barkatu, bai, parentesi duzera. Bai, dinot, pipertxu batzukaz, errigorakukaz. Eta gero kakalardoa genu, eta hori da. Aurrera! Zein hitz estali dugu, Miotone estaldearen nahi genuen dena kantuan. Olatuak ekarritako Arean, korrontean, oskoletan, zaborretan. Oskoletan? Oskoletan. Oskola berba politxe da, Bai? Bale. Arean. Zaborretan. Olatuak egarritako zaborra ere gartzen du, Olatuak, tamalez, egia. Ene, bokalik ez, aurrera. Nor da, Betsaide mendian dagoen monumentuaren egilea. Yoshino Gata, Frank Peterson, Danuta Aristofedo, Isabella Dumas. Isabella Dumas. Rebotea, biologoek, jakin beharreko. Yoshin, Ogata. Argi dago,
Marzio? Bai, uff. No, dikotean. Klasen eman genuen baita. Te? Hori da. Bokala? Im. Zenbat da, edaria bakarrik kobratuko dizut. Esku askatzaile trebeak dira hauek, ez dakit. Hor, nire zen? Ez da. Uff. Ona, baina nola du izena, entzun dugun taldeak. The Flavors, Fugees, The Cars, The Solomons. The Cars. Oso ondo. Bikain. Ze txalo gogorrak zuk. Ese. Ta zein, enon hori. Ze txalo gogorrak. Bokala? O. Iupa, gusten hartzea zer. Probatu nahi? Aurrera? Aurrera. Azken erronda, eh? Ze udalerritan dago, Endara urtegia. Azpeitian, Lesakan, Aramaion, Urduñan. Lesakan. Oso ondo. De, eta bokaltxu bat. U. Eta honekin, ze bada, edaria bakarrik kobratuko dizut. Baina dobakoa dela. Pintxopote. Pintxopote. Bai? Eta... Bai? Pintxopote... Bapo... Zaporetxu eta onena doakoa dena. Bai? Barruan zen? Bai, bai! Bigarren komun! Marka gali baka diranok! Iruren puntu! Maialenek eta irati! Ekilier iruren damar! Lareun da laro behi komodina intzanek eta izeak! Puntu asko, guztiok, ez dago ez derrera bakita. Maialen, irati, sare barik, ekilier sare barik, baina usartak zarete. Bai. Bai. Lehenengo errondan, neskak zebok erantzuten hasi, eta jakin nahi duguna, Australiako musikari edo taldeak dira. Australia. Zia, Amaia Lauzirika, Ellie Goulding, Five Seconds of Summer, ACDC, Hillsong United, Leona Lewis, Kylie Minogue, Arcade Fire, Iggy Azalea, Savage Garden. Dikote? Five Seconds of Summer. Sidneyko dira bai? Ekitalier. Australia. Hillsong United. Musika kristaua egiten duen taldea. Haintzen, aizea? Iggy Azalea. Sidneyn jaiotako hau ere, bai? Maialen irati? Sia? Australiarra, bai? Ekilier? Savage Garden. Australiarra, bai? Pop music oso onakonek. Haintzen, aizea? Bai? Komodina. Komodin bat. Erabiliko dugu. Komodinak. Kylie Minogue. Agertu dugu. Maialen eta irati? Ellie Goulding. Venga. Ellie Goulding. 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 Ellie Goulding. Ingelesa da. Ekitalier. Amaia Lauzirika. Melbournekoa da. Haintzen aizea zeukera, taula osatzeko. Ah, bueno, komodina. Hau buruz ere. Osatu! ACDC, Australia, Rango, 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 ba, lehenko moduen, abantaila hartu dute, haintzenek eta izan, baina lehiak hor dirau, ekilier zebuk erantzuten hasi, eta liburuen izenburuak dira, bigarren errondan, hori da, jakin nahi duguna, maitasuna zailegia da, maitasun kapitala, maitasun zua, hemen bizitza maitasuna, maitatu zuregunak, maitasun keinu bat besterik ez, errua eta maitasuna, maitasunaren indarra, maitasun bat, ofeko maitasuna, maitasun historioa. Maitasun kapitala. Carmele jai horren liburuan, oski? Haintzen, aizea. Errua eta maitasuna.
Marcos Zapieñek idatzitako liburua. Maialen, irati? Vale. Hemen bizi da maitasuna. Aino, Olasok eta Enara García sortutako film laburraren izena da, hori ba? Ekilier. Maitasuna zailegia da. Andres Guerrero kidatzia. Aintza naizea. Maitasun historioa. Josu Lartate girena. Ekitalier. Ofeko maitasuna. Koldo Izagirreren filma da. Aintza naizea. Karrilago bat gaizki. Maitatu zure egunak. Paco Ariztiren liburua. Berrogeita mar puntu plantu egin edo aurrera? Planto. Ba, planto, berrogeita marrekin. Zuena dira ba. Berrogeita mar puntuak, maitasun bat, Gorka Arbizaren abestia mazkin. Lokuzan bote egon betean. Hori da. Ba, guzti erabakiko dugu hemen. Aintza nahi zazteuek erantzuten hasi, eta EITB-ko podcastak dira. EITB-ko podcastak dira. Zulora, ez hain ondo, infrasoinuak irabazi arte joko ona bai esan, lehen urratxak, kuki eta kafea, Kopenhage guretzat gizazarata. Joko ona. Sekulako podcasta. Maiel, niratib. Kuki eta kafea. Hasier Errasti eta Sara Lantzek aurkeztutakoa. Ekilier. Zulora. Gazten, arazoi buruz, hitz egiten duen podcasta, sondo? Aintza naizea? Ez da inondo. Irati Perez, psikologoak gidatua. Maialen eta Irati? Bai, esan. Botxe eta lotxek gidatzen dute aurren galderak erantzuteko? Ekilier, ez utxek egin, iru eta iru. Lehen urratxak. Kirol podcasta. Aintzan eta izea. Kopenhage. Arnasa hartuko dugu, Maialen eta Irati azken zuzena. EITB-ko podcast baten izena behar dugu, asmatu eta aurrera. Bale, esan. Bale, esan da, berri txarke. Bisko bat. Bale, giza zarata. Bale. Venga. Giza zarata. Zuzena da? Anarik aurten ateratako diskoaren izena da hori. Ekitalier. Guretzat. Zuentzat? Bai, bai. Guretzat ontzak. Etesteren disko berria hori. Aintzen eta izea? Infrasoinuak. Esta? Hori... Berri txanaken diskoa. Eta markagailuak zeuden moduan... 300 puntu Maialenek eta Iratik 310 etiketa bierren 10 puntu batio eki balio barria izan da 680 izan eta izea. Eta badaz ba, irabazi arte telesail baten izena da, baina izen bereko podcast bat ere badago, eh? Ah, bale, eta bat. Hau esan da, Maialen eta Irati, txalo bero bat azteko taben. Hemezortzigarren saioan, hemezortzigarrenean iritsi baita azkena bikote. Bueno, zenbaki polite da. Bai. Zenbaki polita eta polita izan da zuen konbainan aritzea, benetan. Datuak errepasatzen jarrita, 18 saio, 2600 eta 50 euro irabazita, hori ere txalotzeko, ha? 2600, ba, 50 irri barre ederbe, bai. Irati eta ziren zan, bueno, 8 programa de diago inditzen ditu, mutila gure pañola izan da ditu hemen, eh? Kasi dugu biologiaz, zer divulgazio lan egin duten. Zue bazen egiten, dordoka batek ipurditik arna sartzen duela, da horrein hori ere badak hilo eurei esker. Eta batez ere, beti, ze irri barretxu. Zer bat errazu diguzuen guri ere lana. Maialen, Irati, zer emango dugu? Dinot, miluzeko ondena, laburpena. Oso oso gustora, bai. Jendea, osea, bigarren etxoa bezala, tatzen ginen eta danak guri, osea, beti laguntzeko prest, beti guri baita herri barre batekin, nahi emozinen behar dut.
oso jatorrak lanak. Bai. Eskerrik asko. Atzen da beren etorri guztien, jendea bai. Oso ondo pasa deu, benetan. Esango dugu, Maialen irati batzutan guretzat be bai, dinot, veteran nuen leku hartzen duzuen lehiakideak oso garrantzitsuak izaten dire guretzat, arrera zeboek egiten duzuelako, bestiek baietz esango dute, baina gelan sortzen den giroa, eta ematen duzuen, bueno, ba, eredua zegoena izaten da be bai, da guretzat izan zarie, mundialak, Maialen irati guri lanak kentzen, irriberrorekin beste danari kaixo esaten, eskerrik asko gure aldetik be bai. Guztia gaitik. Maialenek eta iratik egan egin dute, abia utzi. Usu handi bat aurrentzat. Txalo bero bat berriz ere. Lehiaki defina bai, dauzkau hemen inguruan ere noski. Ege eta Lier, sufritu dugu apur bat. Bai, onga justo gaur. Emozioen, danza, ikutzen ezin besteko da hori. Bai, bindituta, eta intzan eta izea gaur eritxita ze eroso. Bai. Ze puntu sorta bilduta, pozik ez da? Bai. Oso. Lasai ez, baina pozik. Bai. Lasai segula ez. Besteak beste orain sokatira datorreta, bergararrak, puntu gutxi gaurekin erantzuten lehenak. Ados, hartu lekua ba, sokatira dagoa. Denbora. Zein da atmosferako gaz ugariena? Ozonoa. Nitrogenoa. Zein antziraren inguruan ospatzen da urtero herri urrats? Senpere. Senpere, oso ondo. Zenbat urterekin konposatu zuen Mozartek lehen sinfonia? 11. 8. Zein herrialdetan dago Hawaii? Estatu Batuak. Zuzen. Zein enpresak kaleratu zituen Sugus gozokiak 1931-an? Haribo. Sutxarrek, zenbat da 28ren 150? Hamalau. Noski. Ze koloretako galtzak daramatza Lucky Luke pertsonaiak? Marroiak. Urdinak, zenbat urte daude mende batean? 100. Bai. Zein herrialdetan bizi zen Pinotxo pertsonaia? Austrian. Italian, zein animalia mota da kiwia? Txoria. Bai. Zein hiritan dago girotuta Komando Marmitako filmen laburra? Bilbo. Benidormen, zenbat egun ditu martxoak? 31. Oso ondo. Ze lanbidetan aritzeagatik da ezaguna Jose Ramon Soroiz? Aktore. Oso ondo. Ze idazlek idatzi zuen Sagutegia liburuaren bertsio originala? Bernardo Atxaga. Agatha Christiek, zein postutan zoaz lasterketan bigarrena aurreratuta? Lehenengoa. Bigarrena, zoaz. Zein euskal lurraldetan dago, arroxa udalerria. Ze lurraldetan? Baxena, Farroa. Bai. Zein da Amerika kontinenteko mendirik altuena? Paso. Akonkagua da, zenbat atz ditu eskubakoitzean Mickey Mouse saguak? Lau. Lau, oso ondo. Ze dantza mota lantzen da Zisne Beltza filmean? Baleta. Baleta. Zein taldek irabazi du 2024ko emakumezkoen kontxako bandera? Donosti. Arraun lagunakek, eguzki sistemako zein planetatan dira egunak urteak baino luzeago? Jupiter. Artizarrean, zenbat estatu daude Ameriketako estatu batuetan? 47. 50, zein forma du Nepaleko banderak? Morobila. Iruki bikoitza, zer piztea gustatzen zaio piromania duenari? Sua. Sua! Erregara! Ekilier, ondo, baina utxita lere, sokari? Bai, bai. Azten uneraino? Gustora, bai. Gustora, finalik ez, baina, bueno, esan duguna, hemen erantzunkizunak aldatzen du ez eskuetatik, gure betera, no? Zerete, gure betera, no? Aintzane eta izea! Gaur, ginuzera egitxi, eta asko ari gara errepikatzen, baina lehenbiziko saioan finalera heltzen direnak bat baino gehiago zerete. Pozik ez da? Super, bai. Super, pozik? Bai. Hau, akaso ez da beti horrela izango, baina gaur bai, eh? Platora sartu eta finalera nio. Eta ia, poltsikoak ondo beteta joango bakina etxera. Orduan obeto. Eta uneko bat errigorari eman, eta hori guztia, noski. Obeita bosta. Edo ados, gaur, jokoan, 2200 eta 50 €! Erne, gaur publikoan multi-instrumentistak, txalo bai, adarra ere jo dute. Onak, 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 onak! Jende ona. Publikoana, aintzen nahi zera eta urtik daukaguna ona,
finala, zauekin, txekueko biatuko ditugu, ezta? Finalean geurekin bat egiteko una iritsi da, eta aplikazioaren bidez, bueno, badakizue, mutxu bat egin, bueno, baldatu, egiaztatu. Zuek jolastu gurekin eta sari potoloak irabazi. Aintzen aizea, liburutxu zale? Bai, zale bai. Idazleak eta lan ezagutu eta, euren ibilbideak eta biografiak eta? Atxaga, ipatu da, zogatira. Bueno, zeo zer. Zeo zer. Sari banaketak eta jarraitzen dituzue? Besterako ez. Oso final polita da, bueno, Augustan arabera. Niretzat, final oso polita da, hau. Nobel sariak. Aintzane, aizea, ariketa egingo dugu, etxien bebai. Adidanok, literaturako Nobel saria jaso dute. Denbora. Pablo Nerudak, bai edo ez? Agatha Christie? Hemingway? Winston Churchill? James Joyce? Alice Munro? Virginia Woolf? Bob Dylan? Paulo Coelho? Stephen King? Osondo, pentsatuta guztia? Gabriela Mistral? Begia estatu egingo dugu. Bosta katx. Winston Churchill ekustu duela bakearena. Virginia Woolf ez dut uste, zarraia da. Bob Dylan. Stakit. Uteko dugu horre, bai aztatuko dugu. Bob Dylan bultatu, igual, ez? Ez. Bob Dylan, ez dakit liburu didakan. Churchill. Churchillak ez? Ez. Horrela, eta falta zaigu bat aldatzeko. Beste bi. Ego marria beste aldean. Beste bi. Beste bi aztapen bat, den por aurrera da. Bale, itxin baina egin duk ditugu bi. Bizkor? Egi aztapena? Ja, egi aztapena. Amar, segundak pasaira. Baina. Horrela, bai. Aldaketak egiteko aukera bai, eh? Nialitu bai. Denpora. Aintzane, aizea. Urrezko galdera. Bai. Euskal jatorriko ama zuten bik, denbora. Paulo Coelho eta Gabriela, igual, ez dakit. Latinoamerikana, zaigara. Zamoz? Era bat galduta. Ez oso dengi. Txileko idazle handia esateren egin duen, baina oso handia da. Bera beba oso handia zen. Pablo Neruda, literaturako Nobel saria, badu, Nerudak? 1971 urtean. Jaso zuen, bai? Handik bi urtera hil zen. Agatha Christie! Ez ezkoren muan, zuzena da? Idazlan gehien saltzaren errekorra bai, baina Nobel saririk ez du. Beitu, orain arte zan, Biblia, libururik salduena, historiako da Agatha Christie-nak, gero. Eta? Ez dakiz lan dagoen orain, rankina, baina Biblia natzatik Agatha Christie salduena. Aurrera begira, segurenik, ikuste dut gaimitzeko joera. Hemingway, bai ezkoren muan, bai? 54 eman zioten, saria bai. Gabriela Mistral. Ego Amerikako idazle poeta handia, bai? 1945 lortu zuen honek. Stephen King. Ikara bai. Bera irakurtzen.
Nobel saririk ez dauka? Bestelako sari asko, baina Nobelik ez du ez. Virginia Woolf. Nobel sari barik. Txustena da? Ondo. Bai ez gure moan Bob Dylan. Zainzanek, libururik idatzi aldu edo. Igual bai. Zuzena da? Letra asko idatzi baititu. Ba, liburu barik musikari izan beharren eta sekulako... Bueno, zalabarta sortu zen momentuan, pero batzuk alde, behar... beste batzuk ez. Eta Juan behar dute zuen, etzen Juan azkenean. Esango nuke Patti Smith joan zela. Saria jazera. Baina da, ba, ez dakit, ba, gorko rubizuri emotilez ba, literaturako Nobel saria. Merezita, merezita. Merezita. 2006. Irurundu berrogeita marrebura momentuz. Winston Churchill. Badakigun ordan. Inglaterrako lehen ministroa izan zen. Bigarren men gerra garaian. Ez ezkore muan jarri dugu, zuzena da? Idazten zuen, Churchillek. Bai, bai, berrogeita amairua jaso zuen, Churchillek. Alice Munrori ere 2013an eman zioten, eta gabe utzi behar genituen James Joyce eta Paulo Coelho. Osondo, Alice Munro nik Nobel saria eta gero deskubritu nuen, ipuinak eta jaztea dituta zoragarria da. Bale, aintzane, aize, 350 €. Osondo, 1.000 € beto. Bai, bo, aldatuko bai, bai. Genituzke. Borretarako urrezko galderaren erantzun bikoitza beharko dugu. Ze galdera derre, Euskal Jatorriko ama zuten bik. Mm. Barik eta egiteko moduan, danok, zerrendari begira. Gabriela Mistral, aukeratu dugu. Bai? Bai, Alkaia da zuen bigarren abizena, eta amaren familia Hondarribiakoa. Hortxe Arbasoak eta Euskal Jatorria. Bai? Wow. Coelho, nongo da? Brasil. Brasil darra, idaz lehoz ezaguna. Paulo Coelho, Etxeberria. Adibidez? Adibidez? Etxeberria. Mila euro jokoa, daintzen aizea, sorte hon! Paulo Coelho, bai, zuzena da? No! Oh, Neruda! Neruda, Neruda! Neruda, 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 baina, irudio eta berroita barrelo, bai, eh? Lehen biziko zaigan irabazita, intzen aizea. Ejo, naizela, zer bertan?